Nork ez ditu potxokiak ezagutzen? Izakitxo urdinek belaunaldi askoren ilusioa piztu dute eta orain 50 urte bete dituzte. Belgikarrak dira jatorriz, Belgikarra zelako asmatu zituen marrazkilaria. Urte muga dela eta erakusketak eta bestelako ekitaldiak antolatu dituzte. Potxokiak edozein tokitan agertuko omen dira aurten. Mundu osoan milioika umek ezagutzen dute abesti, baso eta herriska hau, eta batez ere salto eta salto ibiltzen diren izakitxo urdin hauek. Herrialde batetik bestera inbeste izen hartu dituzte: Smurf, Strumf, Pufo, Potxoki aita, Potxokina, Potxoki sukaldaria eta beste guztiak kitik telebistara salto egin zuten 1980 batean eta euren arrakastak ez zuen etenik izan. Orain 50 betetzear daude eta marraztu zituen artistaren familiak urte berezia izatea nahi du. Batekoan gehiago kala ere diseinu originala aldatu nahi izan du eta potxoki berriak ikusi ditugu gaur. Hori bai, ume guztiak bat datoz potxokien aurkaririk beldurgarriena zein zen galdetzerakoan. Karabel. 2008a potxokien urtea izango da, basoan bizi diren gizontxoen lehenengo marrazkia duela 50 urte egin zuen Peio marrazkilariak. Urteurrena mundu osoan ospatuko da, baina Bruselatik hasita. Izan ere, potxokiak belgikarrak dira. Pelikulak, erakusketak, baina batez ere, potxokien inbasio berezi bat izango dugu aurten. Antolatzaileek ez dute argitu non, baina azaldu dute egun hauetako batean, Europako hiri handiren bat, potxoki txikiz beterik agertuko dela goiz batean. Kalean baten bat aurkitzen duen orok bere gustora margoztu eta jantziko du. Beraz, adi, potxoki urtea datorreta.